Ja, kontatu beharrekoak bukatu zaizkigu, hemen normalen horrelako ikuskizunetako artistak eta datozenean egiten dugu ikuskizuneko zatitxo bat hemen eskaini zuzenean. Gaur ordea zuek ekarri duzu bestelako proposamen bat. Azalpenak zuen esku. Bai ala da. Eskaintza hori zegoen eta guk saio artean eta bar, elkartzen gara eta gure gauzak abesten ditugu eta gure gauzak egiten ditugu. Eta orduan iruditzen zaigu hona ekartzea hori. Ze abestiren bat edo... Ez gauekoak emanaldia edo ikuskizuna bera, baizik eta gauekoak ensaiatzen ari zaretenean... Nolabait izateko backstagean egiten ditugun gauza. Bale. Brainstorming bezala, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Festa informal bat. Eta gainera, begira, nahi bau zute, Bai. zuek tribunala zarete, Bai. Virginia eta Bio. puntuatu dezakezue kanta eta 0-tik 10, eta probatua baren badauka, orduan sartuko dugu espektakuloa. Pasako da, atzekaletik ja. Gure kontu ikuskizunean sartu. Gauekoak ikuskizunaren parte izatera. Aprobatzen baldin badugu. Probatzen badugu. Zer behar duzu, Gitarra bat, bai? Gitarra bat? Bai. Gitarra bat daukagu? Eta Xabi mikro bat. Hori da. Tamiko bat. Eta gu nun jarriko gara. Gu epaimaikide garen ez, epaimaian, ondo daude, Vale. mentxe eserita. Nahi duzuen, Azken bira noiz hasiko ote den, baldakit, ez dakit, eskuaz gogor, eutxi xamurtasunaren ardatzari, esan zuen. Izan ziren, ze izango danitaz eskuak zabaltzean noruz abiatuko naiz ikaraz pozo egiten esan dut ez ote nintzen ies egiten saiatuz birak ematen eta noraino dijoa eta nora doa ez bazen gai ikusteko nondik irten ies egiten ies egiten saiatuz birak ematen eta noraino nijoa eta nora noa ez banitzen gai ikusteko nondik irten baina zeinote zerbait oker dijo la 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 eta noraino nijoa eta nora noa ez banitzen gai ikusteko nondik irten.
doa. Meze. Estrainaldirako hortxe izango da orduan. Ba, emanaldirako. Hortxe duzu beste arrazoi bat beraz, Euskal Herriko antzokietan gauekoak ikusteko. Txalo bero a favor! Joan Maia, Xabi Bamini, Mundial. Brigado. Artista zarete. Zorionak! Eskerrik Ze asko. gustora ikusiko gaituzten. Eta zuei besterik ez, hause izan da gure kaxa gaurkoz, itzuliko gara bitartean zaindu. Eta txintxo bili, aur!